Bueno, 2008an Usurgo udaletik konektatzen egitasmoa jarri genuen martxan, eta bertan udalaren eta bere zerbitzuen digitalizazioa genuen helburu. Egia pandemia etorri zela aurkeztu eta berehala, eta horrek arreta beste nunbait jartzera, estutuko batzutan jartzera eraman gintula, baina, zorionez, aurkezpen hartatik gaur daño, helburu batzuk betetzeko moduan izan gehan. Alde batetik esan, espedienteen digitalizazioan aurrerapausoak eman ditugula, barne funtzionamenduako ezinbesteko dian pausoak digitalizazioaren bidean. Bestalde udaleko zerbitzu telematikoak osatzen jarraitu dugula eta honen bitartez herritarrei udalak dituen zerbitzuen berri emateko kanala hobetu dugula zen daiteke. Nisa elkarrera egintasunerako modora ere atxikitu gera, honen bitartez erakunde arteko datu trukaketa ahalbidetu ahal izan dugu, eta ondorioz, herritarrek diru laguntzak eskatzerako garaian, edo garaiak eskatzerako garaian, aurkeztu beharreko paperak dokumentazioak gutxitu dira, eta ondorioz izan duten bezala tramiteak arintzea lortu dugu herritarrentzako. Horrez gain, lizitazio elektronikorako kontratazio plataforman ere aurrerapausoak eman ditugu, eta gaur egun esan dezakegu, enpresekin burutzen ditugun lizitazioak erabat modu digitalean burutzen dira. Eta gaur, bagatoz hona, konektatzen prozesu honen baitan, beste berri hon batekin, kasu honetan, lokalen erreserba sistemarako bide digitala aurkeztuko dugu. Kode Sintaz enpresarekin batera landu dugun bidea izan da, eta handarrik erakutsiko dugun bezala, azkenetik aurrera, bai potxoena eta bai zutegiko areto ezberdinak, modu digitalean erreserbatzeko aukera izango da. Zergatik eraman dugun aurrera egitasmoa, helburu ezberdin egingatik, ez? Beste, herritarrei berai erreserbak egiteko tramitea erraztea, bertaratu beharrik gabe egiteko aukera izango dutelako, eta era berean ere aurrez erreserbatuta edo okupatuta dauden lokalak ikusteko aukera izango dutelako. Eta bestalde, barne mailan ere, gure lanaren eraginkortasuna hobetzea aldera, eta helburu bera badalako ere digitalizazioa, paperen eta bestelako gestioen gutxitzea dut. Aipatu, herritarrentzako ez ezik, langileentzako ere, barne erramika bat izango dela, burutu behar ditugun bilera eta gainontzeko guztiak, bertatik ere erresoratu behar dituzteko. Bukatzeko nik aipatu eta gari emango diotitza azaldu dezan nola erakus ditzagun nola erabiltzen den tresna, baina bai aipatu tramite hauek erreserba dut burutzeko, erreserbak.usurbil.eus helbidea izango dela eskuragarri jarriko duguna esan duten bezala, azkenetik aurrera. Zurea ditzen. Jaio, aplikazioa jaioko da, nolait esateko potxoeneko eta zutegiko aretoak egisteratuko ditu, eta horiek erreserbatzeko aukera emango dugu, lehenbiziko kolpe honetan, eta helburua da pixkanaka udalaren gainerako espazio eta aretoak ere batzu behintzat bertatik erreserbatu behar izatea. Orduan, erreserba.usurbil.eus atari horretan sartutakoan, hau da jasoko dugun lehenbiziko irudi hori, aipatutako baliabide guztiak hemen daude. Orduan, adibide bat ez, esan duguna, proiektoria gela, binera gela txikia, potxoeneko sotoa, urdintxo, potxoeneko labaretoak hori dira, eta gero zutegiko biak, auditoriuma eta erakustaretoa. Gero, ez dakit azalpenetan ere zenbat luzatu, baina, azken batean gaur guk aplikatzen genituen edo azaltzen genituen irizki horiek dugunean defektuz edo ezarriko ditugu, orduan, areto bakoitzak ere badauzka bere irizkia, bere araudia dauka eta horren arabera erreserbatu izango dira ez. Orduan, demagun herritarrak bilera bat egin nahi duela, 8 lagunentzako bilera bat ez. Potxoenea erabili izan duen herritarrak badaki, seguruena
ezaugarri horietako bilera bat egiteko, proiektore gela dela egokiena ez daukan tamainarengatik, bertan sartu daitezkeen persona kopuruangatik, baina, proiektore gelara sartuta, aretoaren ezaugarriak ere jasota daudenez, aretoa ezagutzen ez duenak bertan izango du oinarrizko informazio hori, ez? Eta horren arabera eskatu izango du areto bat edo bestea. Hemen, jasota daude oinarrizko ezaugarri horiek, edo zehazkideak egitura daukan, ze ordutegitan erabili daiteken, azken batean aretoarekin lotuta jakin beharreko guzti hori, ez? Orduan, hemen dauka egutegira eta daude importantena, ez? Eta herritarrari lana errestuko diona. Egutegia antolatu daiteke, hilabeteka, jarri daiteke astekako ikuspegia edo egunkakoa. Defektuz datorrena astekakoa da. Eta, hor bistaratzen ditu aurrez egin dauden erreserba guztiak. Orduan, kasu honetan, lehenbiziko kolpe honetan, eman digu gauden aste honetako agenda, ez, egutegia. Hemen ikusten da, astenetik igande bitarte, zer erreserba dauden eginda, ezker eta ordutegiak. Orduan, emagun persona honek ostiralean egin nahi duela arratsaldean bilera, ez? Hemen ikusi dezake, utxi dagoela, ostirala arratsaldean. Erreserba egin nahi izatekotan, hor gutxi gora berako bat inbarko lukea, baina, ez du zertan hori aintzat hartu, baina, emagun lautan egin nahi duela bilera, lautako laukitxora joango da, eta gero, hemen zabalduko zaio ja eskaera egiteko galdetegia. Zentzu horretan, galdetegi honetan edo formulari honetan sartu ditugun eremuak ez dira lehen eskaera egiterakoan betearazte genituen horiek, baino gutxi gora bera nahi izan da, alde batetik simplifikatu eskaera egin alizatea, baina bere bestera batean gu beharrezko ditugun datu horiek eskatu eta araberian estadistikarako erabiliko ditugun beste batzuk ere jaso nahi izan ditugu galdetegian. Orduan, esan bezala, herritarrak ezarri beharko du, kontatu beharko du noiz hasiko duen bilera, noiz bukatu, emagun lauetatik 6etara bildu nahi dutela, 2 orduz, hemen herritarrak bere izena eta bizena jarri beharko ditu, nortasun agiria jartzea importantea da, ze horre, batzuk badakite, beste batzuk ez dakite, baina udalaren irizpidea da, printzipioz herritarraren eskura dagoen baliabidea izanik, herritarrari lehentasuna ematea, hau da, herritarrak berak egin dezake eskaera eta herritarrei begirako baliabidea dira. Orduan, nortasuna egia sartuta, guk zuzenean, aplikazioa zuzenean, erroldako datuekin egin dugu kontraste hori, eta herritarra dela baldin badakigu, bide zuzena hartuko dugu nolabait, eta herritarra ez balitz, hor gure baimena beharko luke. Hau da, guk eman beharko niokeun espen hori, gionek kultura euskara sailak onartu beharko luke erreserba hori, beti ere helburuen baitan. Helburu baldin badira interes komuna, herri interesa, helburu interes publikokoak, orduan onartu egiten dira, orain arte eskuz onartu izan ditugunak, aplikazioaren bidez egingo ditugu, eta hori, azken batean hori xera, ez, administrazio prozedura zara indi, nortasun agiria eskatzen arrazoia. Elkarteek eta enpresek ere egin dezakete eskaera, kasu horretan, gauza bera. Helburuaren arabera, kasu batzutan ordenantza fiskaletan ere jasoa dago, eta salmat ordaindu beharko dutela, kontraste hori denak guk egingo ditugu. Baina, esan zagun, eskaera guzti horiek bideratzeko plataforma hau izan dutela. Enpresa izan, elkarte izan, edo norbanako izan. Jaiotze data ere jartzea importantea da, batetik eskatzailea adin nagusikoa dela jakiteko, baina era berean ere, gero estatistika datuak eskuratu izateko, telefona besterik gabe gu girora harremanetan jarri izateko, e-mailean jasotzen du, jasoko du eskatzailea, konfirmazioa, edo ezezko aldin bada, edo dena delakoa, beharrezko jakinazpen hori, generoa,
erabiltzaile kopurua, hau ere, txintxo edo zuzen betetzea garrantzitsua da, gerora pitzapenek edo egin beharko bagenu, igual aretoena beteta egin baude, ez dakit erabiltzaile kopuruan arabera batetik bestera mugitzeko, eta, hori ere eskatu nahi dugu, ez azken batean eskara egiterakoan, zintzok jokatzea, eta, baliabide publiko izango denez geho, arduraz edo jokatzea, denontzako tokia behar duelako, gero hizkuntza, ze hizkuntzatan egingo duten dena delako hori, eta helburua, zertarako erabiliko den aretoa. Oharren hori denak derrigorrezko eremua dira. Oharren eremu honetan, gustatuko litzaiguke, lehen eskaerak egiterakoan oharren azpiatal horretan jartzen zuten informazio hori, guri plataforman oharren atatxo honen bidez helaraztea, eta azken batean da oinarrizko erreserba egiteko oinarrizko informazio hortaz aparte guk jakin beharko genuken hori jasotzeko eremuan. Izan daiteke azpiegitura mailan ez dakit ze baliabide behituztela, edo ez dakit ze behar daukatelako bezperan ez dakit zerrek nahi dutela, dena erakoa. Berezitasunak jartzeko tokia, oharrena izango izate. Esan, akaso zerbait dut. Eta printzipioz, hori da. Herritarra zanez? Ez direnen kasuan, aplikazioak identifikatu egingo ditu errotarekin egiten du kontraste horri eskerreko, eta gure oneskenan zaila geratuko erreserba. Eta guk orduan kontuan izango duguna da, berak jarri duena, helburuan jarritakoaren arabera, guk erabakia izango dugu, erreserba onartu daiteken, baina tasa hartu ordainduta, hori ordenantza fiskalian ahalik eta era autonomoenean edo erabilizatea aretoak, herritarrak bertako batean zabari dauzka eta berak ere zabaldu ahal izan dizan. Tarteak izango dira, astelehenetik, ostiralerakoak aipatutako ordutegian, 8:00-tik 9:00 ordu gutxi bitarte, hortik kanporako eskaerak bereziak izango dira, eta hortaz aurrez guri e-mailez edo telefonoz jakineaz beharko dizkigute, baina larunbatetan ere goiza zabalik egongo da, hori berritasuna. Egia zutegiko bi aretoek, bai auditoriumak eta ikustaretoak, zentzortan izaera berezi daukatela, beste maila bateko ekitaldiak eta bilkurak egiteko espazioa dira. Orduan, haietan bai, eskaerak udalaren edo kultura euskara gazteria sailaren onarpena edo beharko dute, eta gerora sartzen ditugun gainerako areto edo baliabideak azpiegiturek ere, sokuna bakoitza bere ez dakit idiosinkrasia izango dute ez. Baina hori, azken batean, funtsian hori da ez, eskaera errestu egin du udalak, nahiko ere intuitiboan egin daiteke, azkar, eremu gutxi xamarrez, bete arazita, gero oharrenak eskaera bereziak eta norberak erredaktatu egin beharko ditu, eta hor eukiko lan apur txiki hori egin beharrak ritarra, baina ontzian, kolpe gutxiten egin ahal izango ditu erreserbak, eta hori, eskaera berezia dienetan, zutegikoak edo eragustaretukoak kasu, horre udalak esku hartzea edo izango du, udalaren egon esperantza egitituko dira, baina bestela, eskatu bezala asoal izango du, seguruna herritarrak.